Bueno, ona ene iritsi da etxetikan korroska desafioa, nire lagun Josebaren bidez, eta saiatuko gea bere puntuari erantzuna ematen. Puntuak honela dio. Erreza egiten alda, hola lan egitea. Gezurra litzateke baietz esatea, baina oingoz osasuna ta borondatea. Aurrera egin beharko atzera kaltea, ea azkar zabaldu aldugun atea. Ea azkar zabaldu aldugun atea. Bueno, eta honi jarraipena nik nire lagun Iñaki Eraburun bitartez egingo dut. Berarentzako puntu bat prestatuko dut, izan ere, bea 3 alaba eta emaztearekin bizi da, eta egun hauek nola daramatzaten jakinen nuke puntu honen bidez. Hau da berarentzako puntua. Zer moduzko egunak launesken artean,